Klasera heldu berri da gazte marokoar bat eta hasi da bazterketa. Antolapikoa, aragentuza hori, txepelutxa dira. Ostiko kabidaliko nituzke beren herrialdetara, memeloak izateagatik. Gazte baten aita homosexuala da eta lagunen erreakzioa ez da bat ere ona. Ba, familia bat abeste asko bezalakoa. Gasteizeko eskola honetako ikasleak estena xenofobo eta homofoboen testigu dira, fikzioan. A ber, Asier, badakizu jende klase hori ez dala firatzekoa. Zoritzarrez, hau gertatzen dela egunero eta askotan gertatzen dela. Eta bakarri fijatzen gara aparientzak eta horrekin juzgatzen dugu pertsona bati. Aktoreek eskoletan egoera errealak antzesten dituzte, gizartearen arazoak gelara eramanez gazteek horien inguruan hausnartzeko, hori da forum antzerkia. Baloreak lantzen ditugu normalean gazteekin, eta bueno, proiektu honekin ba, elkar bizitza eta elkartasuna, duintasuna lantzen ari gara beraiekin. Horretarako ikasleak ikusle huts izatetik antzerkiaren parte izatera pasatzen dira. Baina eta ze beltza izango balitz. Estenak berriaren berriz egiten dituzte arazoari konponbidea emanez. Horrela guk sentitzen dugu, zer sentitzen duten beraiek. Normalean empatia lantzen dugu, beste pertsonen lekuan jartzen dira hori lantzeko, eta gainera ba, beraientzat oso impactantea da, ez? Borobil batean gaude, gu erdian, orduan bueno, emozioi buruz ari gara hitz egiten. Ondo dago, ba, gutxienez ba, ideia hauek edo haien buruan egongo da kolokan eta horri buruz pentsatuko dute, bai, ondo dago. Ikasturte honetan jada horrelako 15 saio egin dituzte Gasteizeko eskoletan, giza eskubideekin sentsibilizatu eta debatea pizteko gazteen artean.